Erakusketa azkeneko urte bat eta erdiko lanak dira, batzuk aukeratuta, espreski igual erakusketa montatzeko ilusioarekin, eta beste batzuk praktikatzen dezulako eta ikasten nahi dezulako, eta azken finean lana biltzen dezu eta nahi dezuna da jendea erakutsi, eta gehien bat esatea urarekin landutako lana diela, akuarela eta akrilikoa, eta zer ikusirik daukate batzuk gehienak diela Gipuzkoako paisajeak edo herriko bertako paisajeak eta Kantauriko itsaso baita ere ikusi daike. Paperetan daudenak dira akuarelak, gero lienzotan daudenak akrilikoak dira, margo eta lienzoa, eta gero kuadernotan esan daike akuarela dela, baina dira beste motako teknika bat. Akuarela pastilletan, eta da kalean egindako lanak, apunteak bezala, pare bat ordutan edo ordu bat eta erditan egiten dezula praktikatzeko marrazketa, eta erakusketa izango da azaroko 10 arte. Maizu handiarekin. Norentzako bai.